Aurrezkuntzaren bueltan urteak daramatzagu ikastetxeetan lan egiten, orokorrean gai nahiko orokorrak jorratu izan ditugu, aurrezkuntzaren berrikuntzarekin lotutakoak, horrez gain ere landu izan ditugu baita gai espezifikoak, lotuta adibidez ebaluazioarekin, behaketarekin, espazio eta materialen transformazio edo zehaztapenekin, eta egia da azkenaldian gehiago aurrezkuntza osotasunean hartuta berrikuntza proiektuak garatzen laguntzeko lanetan behar dugula. Ibili izan gara ikastetxe ezberdinetan, sare guztietako ikastetxeetan lanean, eta hor kokatu izan ditugu, bai 0-3an, 3-6an, bai 0-6 etapa osoa aintzat hartu izan dituzten ikastetxeetan, eta horiekin guztiekin. Saiatzen gara transferentzia prozesuak modu artesanalean edo mimos egiten, saiatzen gara nolabait ikastetxe bakoitzaren beharrak modu konkretuan erantzuten. Saiatzen gara apur bat zein den beharra ondo definitzen eta horren arabera erantzuten. Gure helburua ez da izaten guk agintzea egin beharrekoa, baizik eta guk laguntzea ikastetxeetako irakasleei gauzak aldatzen, gauzak berritzen, eta apur bat euren eskaintza ahalik eta esanguratsuena izaten umeentzat. Orduan, gure lan egiteko modua da tokian tokikoa, eta zentzu horretan nik azpimarratuko nuke gure lana ez dela ikastetxeetako irakasleei zer egin behar duten esatea, baizik eta laguntzea euren berrikuntza prozesu hori diseinatzen, garatzen, ebaluatzen eta abar. Orduan, saiatzen gara tokian tokiko laguntza eskaintzen, euren berrikuntza prozesuak eraginkorrak, arrakastatsuak izan daitezen.